Errealitateak erakusten diguna da, lehen aipatu dudana, egiturazko arazo baten aurrean gaudela eta konponketa arazoa hain konplikatua danean, konponketa ere ezin dugu espero erraza izatea eta arlo desberdinetako neurriak hartu beharko dira, ez? Alde batetik, kontratu horiek martxan jartzen dituztenen aldetik, baina baita ere enpresen aldetik eta sindikatuen ordezkarien aldetik, ez? Horrexegatik, elkarrizketarako mailan edo gizarte elkarrizketarako mailan, hor sortu da talde bat generoaren inguruan eta gai guzti hauek planteatzeko asmoa dugu eta lanean jarriko gara, esan dudan bezala, alde batetik administrazioek, beste batetik enpresak eta bestetik sindikatuek elkarlanean eta ea gai garen arazo hauei edo batzuei behar den erantzuna emoteko, ez, baina edozein kasutan hiruren arteko estrategia horiek bilatuz, ez.